Imanol Gozilkin, Imanol, porrota Camp Nou, baina oso ondo lehiatutako porrota izan da. Ai, pena izan da. Lastima, zati nire ustez kriston partia egin deu. Ageririoa potoloa, baina taldea ikusi dezue, ausarta, gogotsu, bukaer arte, gura aukerak izan ditugu, eta pena, gainetik gan penaltia izan dela, eta bueno. Ia esan, bueno, penakin, baina baita ere momentu berean oso harro, zati ez da erresa, olako partida batin, da, bueno, egia esan oso gustora baita ere. Komandatzen duzu narrotasun hori, azkenean, aste azkenean, esfortzu handi bat egin kopako finalerako selkatzeko, eta gaur ez da nabaritu ez, atxeden gutxi horre. Bai, aldaketa batzuk inditugu, freskotasun puntu bat sartzeko, nire ustez, bueno, esan nun, jokalari guztiak oso ondo daudela, danak gogotsu daude, eta gaur begiro ere, demostratu inda. Bueno, pena bat izan da, zati, bueno, momentu honien gaude ginean, da taldeak sinistu iten du, eta pena izan da, olako partido bat, bueno, alde iteaz, nire ustez, bueno, ikusi da, taldearen gogo hori, nahi hori, eta bueno, hori baitare importantea da, eta bueno, lehenu esan duten bezala, bueno, minduta, baina baitare oso gustora eta erro. Min hori kentzeko, albiztunen izango da, ipurura jun, eta hiru puntu horiek eskuratzea goiko selkemenean marintatzeko. Bai, bueno, helburua hori izango da, beti bezala, bueno, jutegean toki guztieta, bueno, ideia berdinagin jutegea, partia irabaztea, egu ez dela egexe izango, han beti kosteitea, baina, bueno, helburua betiko izango da, partia aurrateatzea.